Eguerdion Joseba, etore leharreta naiz, Gernikan gaude, eta Milkorauk jatetxeko jabea naiz. Udan, gogoratzen zara zelan egon ginen elantxueben, itxasontzi buelta baten. Gaur, jatetxea erakutsiko dizut. Milkorau zabaldu genduen ekainaren 2010an. Milkorau izena dator, frontoi alboan gaudelako, eta ni frontoi zalea nazelako ere bai. Gure baloreak dira produktu honak eskaintzea gure bezeroari, eta gure zerkania. Alegintzen gara inguruneko produktuekin lan eitzea. Bertoko portuko kostaldeko produktuak, arrainak, mariskoa, eta gero Gernikan daukagu piperra, tomatiak, eta Oin jatetxea ezagutu duzuelez, aldatuko naiz eta plater bat presteko dut, Venga, untxarte. Gaurko platera da arroz kaldosua, bogabante eta bieirekin. Eta orain osagaiak erakutsiko dizut. Daukagu hemen fume bat, marisko fume bat, loratxoak dekoratzeko, arroza, bieirak, gatza eta berakatza. Eta nola ez, abakantoa. Eta orangoaz, abakantoa bile. Venga. Abakantoa egosita daukagu ja, eta oinen guguna da berakatza eta bieirak pikatu. Eta frikitu olio pizka batekin. Eta on ja berakatza doratuta dagoenien, botako guz bieirak koloretsue hartuteko. Ja berakatza eta bieiri dekoruzien ja koloretsuegaz, botako gune da arroza. Eta oinen gune da marisko fumea añaditu. Arroza doan eitzen bilardien, nik abakantoa presteko dut, bale? Nire sukaldaritza da temporadako gauzekin egin eitxielan eta produktu honagaz. Errezeta hau etorri zan, lagun bietor ziren bazkaltzen eta batek gure ban arroza bieirakin eta besteak bogabanteakin. Eta azkenien prestekon dune da arroz bat, bieira eta bogabanteakin. Hau prest dau, itxiko gune da pare bat minitzu erreposetan, abakantoa dekogu egosita eta bakarri faltako zan, enplatatu. Ikusten zuen moduan, errezeta oso simplea da, eta espero dute gustatu zaizuen, eta beste momentu baten ikusten garen, bale? Venga, ondo segi, agur!